Kaixo, gaur hemen elkartu gara, 3. urtez egiten dugu Euskara ikasleen festa. Bada, uda bukatu eta gero, hemen irailan izaten da hilabetirik mugituena euskaltegietan, ekan bertan eta erdian egiten dugu. Berzik topaleku bat, txoko gozagarri bat eskaintzea Euskara ikaslei. Irekia, doan eta euskaltzale ororen gozamenerako. Baina hor keinu indartsu batzuk azpimarratzen ditugu Euskara ikasleek izan dezaten hemen plaza txoko gozagarri bat, 2. urtez ere egin dugu Zentral Kafean txokian, itxia, leku guztia guretzat, eta hoxe hasierako pizgarria izan da mintzodromoa, jendetza elkartu da, guk ere Euskara ikasleen festa aipatzen dugunean, gure Euskara ikasle asko hor bertan ezagutzen ditugu mintzodromoan, baina aurten ere mugak apurturiz, ezagutzen ditugun jende asko hurbildu da, Iruñe herriko euskaldunak eta arrakasta handia daukan kontua hori da, praktikan jartzen duzu ikasitakoa edo etortzen dira etxean edo ikastolan ikasi dutenak, elkartzen dira, txandakatzen dira, jende berria ezagutu eta hor mintzondorrarekin. Eta gero, Kika Monarriz ere izan dugu, hori bereziki Euskara ikaslei zuzendutako bakarrizketa batekin, hori izan da 2. keinua, haiek ere ikusteko festa hau haiei begira antolatuta zegoela. Eta festa askotan bezala musikatik ere izan da eskaintza, hainbat disiplinatan, hip-hop, rapa eta bestelakoa, DJ jotatze ere tartean, hasieratik bukaerara. Eta etortzen dira konplize bezala, musikari horiek, talde osoa askotan ez dator, iaz Gorka Orbizu izan zen Berri Txarraken abeslaria, aurten Leiotikan taldeko kide pare bat, orduan sortzen da ere aukera bakarra edo berezia musikari batzuk ikusteko akustikon adibidez, inoiz aritu ez diren bezala, eta lakoak, eta opariak, sariak, lehiaketak, zuzeneko elkarrizketa izan da Euskal Herria Irratiko konplizekin, kasetariekin, eta hori esan bezala bada elkar ikusteko, ikasle batzuek ez dute elkar ikusi uda osoan, eta askotan aipatzen dugun bezala gure dinamika osoa, urte osoan da klasean dagoena kalean egon dadin, euskara afektiboa ingurukoekin harremanetan jartzeko, etxekoekin eta bar, eta kasunetan hemen aukera polita goten da ikusi ez dituzten klasekideak, sortzen dira oso harreman indartsuak eta bereziak klasekideen artean elkar ikusteko eta indartsu hasteko kurtso berria. Eta hoxe, 2-3 astetan urriarekin batera hasiko da ikasturtea, eta hor maila guztiak dira, lehenengo aldiz euskarara hurbilduko direnak, askotan ere haien ingurune euskaldunak bultzatuta, hori izaten da euskara ikasteko arrazoi nagusia, bilobak, seme-alaba, bikotekidea, kuadrillakoak, gu garen euskaldunok eragiten dugu gure inguruare euskaltegira joateko, eta horregatik aipatzen dugun arrazoi afektibo hori izaten dela giltzarria, eta gurekin esan nahi dut egin nahi dutelako euskeraz eta aipatzen dugu hoxe, ekan topatuko dutela, aurkituko dutela modu afektiboa euskera ikasteko, eta gero badago beste bide indartsu bat, euskara maila ziurtatu nahi izatea, lan arloan hobetzea, lana topatzea, eta euskarak ere horretarako aukera ematen du, eta ekak euskaltegietan ere azterketa prestatzeko ikastaroak izaten dira, online eskaintza, autoikaskuntza ere gizartea aldatzen ari daten gabe, hor beste joera batzuk daude, aisialdiarekin, gure ordutegiekin eta bar, eta horrek ere isla du eskaintzan, online eskaintzak adibidez pisu ondo hartu du azken urtetan, eta maila guztiak, esan daiteke fe bat, adibidez udan
protagonismo nagusiak C bat edo EGA mailako azterketak hartu du, C2 mailak ere badu bere interesa, eta hori da, urrian hasiko da ikasturtearekin etorriko dago igarren korrika, hori azarorako utziko dugu, baina zer kontatu eta zer egin izango dugu ikasturte honetan. Positiboak dira, baina falta zaie motivalion bizka bat. Gero dauzkagu neutroak, zero neutro. Hoien patologia nagusiena da enorantzia neonatale. Hauei etzai egokitu euskeraz hitz egiten duen inor inguruan sekula. Ez dute aborigenik kontaktatu inoiz. Eta norbaitek euskeraz egiten badie, uste dute ovni batetik eroritako estralurtar baten aurrean daudela. Normalia gola begia gelditzen, hau zer da, zer egiten du. Hauek beharko lukete euskera zetamina pixkat egunero, pilula pare bat. Kasu pare bat, Iruñekoa. Berrian, telefonoak jo du, eta idazkariak telefono hartu du. Bai, esan da, buenos días, mire, quiero hablar con la señorita Mila. Pero, Mila? Anietzegoela, Mila izeneko inor, no, aquí no hay ninguna Mila. Sí, tiene que haber una Mila. No, perdone, pero aquí no hay nadie que se llame Mila. Mire, tiene que haber una persona que se llame Mila porque acabo de recibir una carta de su empresa firmada por la señorita Mila Esker. Antzeko bat gertatu zitzaion garazin, egon zen, orain dela 10 bat urte, japoniar bat, emakume japoniar bat, euskara ikasten. Eta hau batean pentsatu zuen, Baionara joan behar dut, Euskal Museoa bisitatzera. Eta Euskal Museoan merezi duen, orain ere, sarreran batzuk badakite euskeraz, beste batzuk ez. Eta japoniarra sartu zen, eta esan zion antzegoenari, egun hon nahi nuke sartze bate museoa ikusteko. Eta saltzaileakan harrera antzegoenak, pardon, mais je ne parle pas le japonais. Enorantzia honetan bizi direnak egia esan, kontakto gehiago balute, seguro, zero positibo behintzat bihurtuko liratekela. Eta gero daude, zero multzo honetan, zero negatiboan bizi direnak. Hauek ez daude alde. Hauen sintomatologia berezia da, eta patologia nagusia da euskofobia beligerantis. Kalean, persona normalak ematen dute. Zu ikusi duzu, eta ez duzu nabarmentzen zein dire. Baina, hurbiltzen barin bazara, eta hitz bat euskeraz esaten badiezu, de repente, itxuraldatu egiten da, transmutatu Hulk egiten duen bezala, eta de repente azten dira masaik guztiak horritzen, pinportiak ateratzen zaizkie, hemengo soño tirotu egiten zaizkie, eta batzuk karresi egiten duten, me hablauen baskuente! Bilbo, egoitza ofizial bat, nere lagun bati gertatua, sartu da, eta galdetu du, Izar Oregi, me lo dices en castellano, por favor? Eta beste kasu bat niri gertatua, taberna batera sartu, eta eskatu nuen, cerveza bat eta 2 Coca-Cola. No te entiendo. Eta nire artean, pues tienes un problemón. Baina, utziko ditugu zero negatiboak, eta zero eremutik pasako gara ikas prozesura. Ikas prozesuan eta hoia hemen autobiografia. Gian eiz izan, autobiografia asko ere sartu litezke, ez? Ni uste, euskara ikasleen artean, eta ni ere ikasle izan naiz, badagoela patologia bat denok sufritu duguna, edo, bai? Hemedik pasiko. Bai. Hor pixatola, bale. Hemen moreno jarriko naiz, ez dut kremarik eman. Bada patologia bat, ia denok sufritu duguna, ez? Eta hori da, erridikulitis. Erridikulitis sufritzen duen ikasleai gertatzen zaio batzutan, gelatik atera, eta edo okurritzen zaio euskara erabiltzea, edo derrepente animatzen da, baina momentu hontan sentitzen du. Masaiak horretu egiten zaizkiola, gorputz guztia berotu egiten da, hankak dardarka hasten dira, eta haua irikita ere ez da ezer ateratzen. Baina lasai.
hau konpondu leiteke. Eta horretarako badaude bi lozio. Lozio bada lotxizina. Lotxa kendu behar da. Eta beste izan daiteke azalgogortor lozioa. Hori egunero ematen duzuen, eta ja hasi izketan. Mira, hau, kontatuko izuet, eta hartu etzen, uste du, bai, horrela ondo, ez? Bai, hemendiko beto. Horren dela urte batzuk, egin genuen, egin genuen on, 25. urte hurreneko bazkaria. Bazkari horien pixat izaten dira patetikoak. Bai, batez ere gizonezkoen artean, ze kontuatzen zara, beste guztiak ze demakratuta dauden. Ez que pena ematen dute, bai, ikergarria da. Bueno, kontua da, guk kou egin genuenean Tolosan, gure gelan, oso gutxi ginela euskeraz hitz egiten genuenak. Gutxi. Handik 25 urtera, kouko bazkaria egin genuenean, gehienok euskeraz egiten genuen. Eta tokatu ziztean parean, emakume bat, itxik ere zuen egingo, eta gaur egun da, ingleseko irakasle euskeraz. Eta hola komentatzen hau ginen, jotxo, zuk ere ikasi duzuta. Eta animatu zinen ikastera eta hitzeitera. Eta esan zian, bai, ni animatu nintzen euskeraz hitzegitera, konturatu nintzenean, euskaldunok trampa egiten duzuela. Nola trampa eta bai. Ni ari nintzen ikasten, eta nire mutilak esate zian. Venga, guatzen eta benara eta eskatu euskera. Tarik esatea, no, yo no pido en euskera, pero ni loca, hombre. Que luego le pides, no le entiendes, haces el ridículo, no paso de eso. Eta, joder, baina eskatu y tanto, que no, yo no va a hacer ridículo, que no va a pedir en euskera, que no. Lo entiendo y punto, pero no va a pedir. Eta, alako batian, konturatu omentzen, arategietan, euskaldunok nola hitz egiten genuen. Gutxi gora bera horrela. Jose, jarriko aldizkia zu xarra batzuk, mira, tengo gente que me viene de fuera, eta nahi nuke ondo gelditzea, y las que me pusiste el otro día no estaba nada buena, ze berriro horlako ez jarri, porque no vuelvo más, gainera horrekoak prezioz ere garestiak ziren, y oye, con ese precio yo me voy a otro sitio, eta kontu zer jartzen diazun, porque ya sabes, eta gaur gainera datorren jendeak, badaki aragita, si no me pongas nada malo, que si no, no vuelvo. Hauek zei dia. Eta horren behar pentsatu bentzot, nik ere probatu ingo dut. Eta horren, urrengo astean joan zen, beste arategi batera, ba ez bada. Eta sartu zen beste arategira, eta esan omen zuen. Egunon, zer nahi duzu? Xerrak. Zertarako? Pa freír. Bida, ba hemen di jarriko ezkizota, esan, bien, ondo. Hore funtzionatzen du. Bien, ba hori da bidea. Erderatik euskerara pasatzeko, ezinbesteko da euskainoletik pasatzea, eta gainera, altxa dezala hemen eskua, bere bizitza guztian, jogur de fresa bat jan ez duenak. Euskara ikasleen arteko beste patologia bat da, ergatibofobia. Euskara duen, barkatu, euskarak duen zailtasunik handiena, eta asko kostatako koska izaten da gaz beteriko hizkuntza honen ergatiboa menderatzen. Eta behin ikasleek ergatiboa ikasitakoan gustatzen zaie erabiltzea, normala bezala. Hala ere, ergatiboarekin problema balimako zen, lasai, kakarik naskante batekin kaka guztiak askatzen dira berehala. Baina, adibide polit bat, gertatu zen barnetegi batean, ikasleak bazkaltzen, zopa. Eta orduan batek esan zuen, zopa hau ondo daki, Zopa hau ondo daki. Eta aldamenekoak, hori gaizki esan da dago, esan behar da, zopa honek ondo daki. Ergatibofobiatik pasako ginateke kalkomaniara. Kalkomania normala da. Alegia, Iruña bezalako lekuetan, Bilbo, nun, jatorriz euskera etxetik dakitenak ez diren nahi beste, normala da, ikasten ari zarenean, zehozer ez badakizu esaten, barderako makulu hartu, eta hori erabiltzea. Alde horretatik, hori ez da grabea, eta hori mintzat olin pilula batzuekin bere alaxe konpontzen da. Honen inguruan, kasuistika zabala daukagu. Bat oso polita, kanpezun. Irakaslea sartu da gelara, eta ohartu da ikasle bat falta dela. Eta galdetu die, Arantxa gaur ez da etorri?
Eta ikasle batek, ez, Arantxa ez dago, porque dauka hepatitis. Eta aldameneko ikasleak, hepatitis ez, hepatitisa. Eta besteak, ez, hepatitisa, ez, hepatitis B. Kontatu ziaten, behin erronkariko aterpetxean, juntatu zirela, Marzillako eskola publikokoak eta Altsasuko Eneko Aritza ikastolakoak. Eneko Aritza eta Marzillako eskola publikokoak. Eta Marzillakoek entzuten omen zieten batzuetan Altsasuko euskeraz. Eta halako batean Marzillako bat hurbildu zen Altsasukoen gana eta esan zien, oye, pero vosotros sois de pago, ¿no? Eta besteak, no, de pago no, de Aritza. Eta orain dela gutxi, euskaltegi bateko irakasle batek ere kontatu zian, hori gelan ikasle baten amona hil, eta beste laguna jontzen ikasle hau agurtzera, tanatorioa sartu, eta ikusi zuenean eskua luzatu eta esan zion, nabaritzen dut. Que lo siento. Baina ez pentsa, kaljomania hau bakarrik erderatik euskerara gertatzen denik, ez? Euskeratik erderara ere gertatzen da. Eta gero eta gehiago dira gaina, normal euskeraz bizi direnak, eta guk inguruan ere baitugu, eta hoientzako askotan erdera da eskolako asignatura arraro bat, gainera generoz beteta eta gauza oso komplikatua. Eta gertatu zitzaien Oñatiko bi laguni, joan ziren Bartzelonara ikastera eta jarri ziren bizitzen etxe okupatu batean. Andaluz batzuekin. Eta antzeudela, tipiko, ikasleak, ezautu berri, eta nungoa zarete, eta nun bizi zarete, eta Oñati haundia da, eta bueno, eta hola, eta talako batian andaluzak esan zion, pero en Oñati, ¿dónde vive? En el pueblo, cerca, en algún caserío. Eta honek esan zion, pues, en Oñati yo vivo cerca de eta bestei. Erderaz nola esaten dek kanpo fuola? Itzulita erderatik euskararako horretan, orain dela gutxi euskaltegi bateko irakasle batek ere kontatu zian, ikasle bat horbildu zitzaiola, eta esan ziola, aizu, maixu, euskaraz nola esaten da alas? Alas, egoak, ez, hori badakit. Ez, hori ez, alas 4, alas 5, hori nola esaten da. Bueno, bakizuen asketa horiek, eta orain dela gutxi ere, kontrara berriro eta nabaritzen dut horren antzekoa, gertatu zitzaion gure lagun baten semeari atletismoa egiten du, eta Espainiako txapelketetan gelditu zen bigarren, torun hilo zen podiumean, eta txapeldunari, ustez Madriden zela, esan zion, cumpleaños. Zorionek. Bien. Euskara ikasleen beste patologia kurioso bat da, hau gutxi batzuk daukate, baina batzuk badira. Eta da, gehiagizko optimismoa. Badira batzuk, bigarren astean ja, ega azterketara presentatuko liratekena. Bai, Tolosan bertan, han euskaltegian, gotzen naiz, bat joan zen, matrikulatzera, eta idazkariak galdetu zuen, bueno, izena, pon, eta galdetu zuen, izu, eta erderaz aparte, badakizu beste hizkuntzaren bat, eta bai, inglesa. Bai, inglesaz nola esaten da, sí, oui, noa oui, baina hori frantzesa da, ostra, beste hizkuntza badakit. Hoi da optimismo, hoi da, gauzak ikustea beste era batean. Eta gero, ikas prozesuaren bukaeran, ja badago jende bat euskeraz oso ondo ikasi duena, batzuk irakasle bihurtzen dira, eta hor dago patologia oso problematiko bat. Eta dia xuxen maniako represiboak. Beira, hauek gozatzen du, ez dakigun noiz, virus zuzentzailea sartu zitzaien. Eta beti egoten dira, baina luparekin bezala, ea akatzen bat nun aurkituko, eta horrekin gozatu egiten dute. Eta noizbait, oso gutxitan gertatzen da, baina noizbait aurkitzen balin badute, akatsik gabe idatzitako euskerazko idatzi bat, gaixotu egiten dira. Direktamente. Hau,
Muskizen gertatu zitzaidan, guraso erdaldunei emandako hitzaldi batean, eta askotan kontatu dut, baina oso adierazgarria delako. Eta etorri zitzaidan ama bat, haekan 5. mailan edo zebilen, eta esan zian erderaz. Esan zian, mira, que esto no se lo he preguntado nunca a nadie. Pero mira, me animo y te lo digo a ti. Porque esto con el castellano no pasa. Pero mira, te pones a hablar en euskera y todo el mundo te corrige y todo es diferente. Beraz, ni ustetor, kontu handi zibili behar dugula historia hauekin. Iruñeko ikastetxe bateko irakasle batek kontatu zean launa dut, Leitzarra, eta ikastetxean, ereduan, baino ez zutela lortzen, euskarazko talderen bat sortzea, euskaraz hitz zuen talde bat, talako batien derrepente patioan, kuadrilla txiki bat euskaraz. Zoratzen, euskaraz baina euskainolez. Eta orduan, berak esan honetzun, hauek lortu behar dut euskaraz eitea. Eta erderaz, eta somatzen zituenean euskainolez, atzetik joten zan eta pixka zuzendu. Eta atzetik joten zan eta pixka zuzendu. Atzetik joten zan eta pixka zuzendu. Handik 3 hilabetetara denak erderaz. Eta ondo ulertzeko zer den zuzenketarena, eta noiz da nola jarriko izu eta adibide bat. Izango dezu, denok, batzuk igual bikotean zaudete, baina igual ez dazu esan behar, pentsatu bakarrik. Amodio platoniko bat. Denok, amodio, pentsatu. Aukeratu, zein den zuen amodio platonikoa. Eta pentsatu, lanean egunero ikusten duzuela. Pasadira 5 urte. Zuen amodioa da. Egunero ikusten duzue, baina itzarete ausartzen ezer esatera. 5 urte egunero, luze. Eta gaur, bapatean esan dizue, markatu, baduzu planik gaur gauean, nahi duzunerekin afaltzera joan, barrotik, kanpotik, bale. Eta orduan, eraman zaituzte Iruñeko jatetxe polit, erromantiko batea, kandela biko maia, afari xoragarria, musika gozo. Eta postrearen garaian, begietara begiratuz, esan dizue. Gauza bat esan behar dizut. Maite dizut. Ez zuzendu! Momentu horretan ez zuzendu. Ez da momentua. Urrengo goizian agian. Edo ez. Eta gero daude patologia sozialak. Eta hor batez ere daukagu inkomunikazio linguistikoa. Euskaltegitik atera eta batzuetan isiltasun linguistikoa sortzen da. Ez da entzuten. Eta are gehiago gaina, horrek imitazioa sortzen du, tximoek bezala. Tximoetan animalien artean, bakizu, kume txikiek imitatzen dituzte tximino handiak. Eta hor, 2 kasu eta ulertuko dituzue. Hau aspaldikoa da. Bilbon, Etxebarrieta parkean, umeak jolasean, eta ume batek besteari. Oye, ¿tu padre es andereño? No, que pues, joder, es domingo y te está hablando en euskera. Eta beste kasua, iaz Solaluzen gertatua. Solaluzeko plazan, umeak jolasean, gurasoak kafe hartzen, eta bapatean aita bat ohartu da, umeak erdera zaidiala. Eta jaiki da, eta esan dira, umeak, euskeraz, Eta ume batek, gurasoetara ari gara jolasten, Bueno, ikusi duzu, hauek dia tipologia nagusienak, gure ikerketa honetan landu ditugunak, eta nik uste ondorioak 2 direla nagusiki. Euskara ikasten ari bazarete, 2 gauza lortu behar dituzue. Bat, lotxa etxean ustea, eta 2, hanka sartzea. Ez dago hizkuntza bat ikasterik, hanka sartu gabe. Hanka sartu egin behar da. Eta gero atea. Bien, eta gero gauza bat.
Hankasartze linguistikoak diala humorerako oso iturri polita. Eta normala bezala, hankasartzen bali maizue, inguruko jendeak barre ingo du. Baina dago diferentzia importante bat. Oso diferentea da, inguruko jendeak barre egitea, edo inguruko jendea deskojonatzea. Bien, ordu asko pasata gero, euskeraz hitz egin da, hanka sartu, eta euskaldun zaharren batek, edo euskera bat ere kostatu gabe, ikasi duen bat, deskojonatzen bazeizue, Amonarri zen partetik, violentzia fisikoa onartzen da. Alegia, bi hostia, rollo txarrera, bi hostia eta gero lagunak, baino hemen. Beraz, kursua ondo hasi, ondo bukatu, asko ikasi, eta hanka sartuko gote, biba zoek! Beraz, berriro zozketa egin dugu, eta irabazlea Enara López izan da. Aupa Enara! Aupa Enara López! Beraz, orain pasa Maitik eta saria jaso mesedez. Eta orain, Manu Gaitzen musika entzuteko aukera izanen dugu. Eskerrik asko Manu Gaitz, etor zaitez. Rapizka bat, kartzen dut. Rapizka bat, kartzen du. Dabadator, itza berriro bueltan. Dabadator, Manu Gaitza, Dabadator, itza berriro bueltan. Dabadator, Manu Gaitza, Dabadator, itza berriro bueltan. Dabadator, Manu Gaitza, Dabadator, itza berriro bueltan. Dabadator, bai, aiza Manu Gaitza ekaitza. Kontra nezinezko dantza, bizitzaren atxa, euskal erraparen gatza, betiko saltzan, betiko jarrera, eman ere flow honi bere arrera. Urrezko entzia mikroa entzinera, hainera botaz bere ahotsaz euskara zeler dei dotorena, ohotza, hotza zaik ez ordea arrotza, zeduko tximisten argiaz tortziren ortotxaz, lotxak hartu sistemaen kontra botaz, bidakar, eleozar eta mingotxa, gutzikotu dezibelio gutziak jota, zirrikitu guztiak sartu zokota mokota, politika gizartea sistema eroska, bairak ondotik horien guztien borrota, badatoz jarrerak manerak nere izaera, bertso zenbaitetan islaturik bai onera, Dabadator, itza berriro bueltan, Dabadator, Manu Gaitza, Dabadator, itza berriro bueltan, Dabadator, Manu Gaitza. Nola da, Dabadator, itza berriro bueltan, Dabadator, Manu Gaitza, Dabadator, itza berriro bueltan, Dabadator, bai! Bueno, Bagabon, guztioi, oso ordu zabete pixka bat, giro gehiago sortu behar dugu hemen, erran diat hau festa zabatzela, eta ez dut hemen festak ikusten, patxada giroa, ez dakit euskaltegi nola beltzen zareten, amertzeko patxada, euskara ona, lortzeko, mugimendu behar da, adrenalina pixka bat. Bueno, eta hurreko kanta, Euliak, ditugu inguruan, bai, goitita beti, inguruan beti, norbaiteko zerbaitek erakarriku baina, hartu zara, zen funtsez beteriko haien jarduna, ian izakio geuro duguna, gira eta dira, bere bakea ustera, ustel horiek, ze uste dute, ez dutenekoa gorozpazten, belaietan, zabortegietan, erakundeetan, zuk ere batuzu, segurazki, zure kontzientzen guruan egaka artezki, egaka megaka behazto kaka, ehunka katuta, oraino milaka, haien egaldi errepika korra, tapitu sentikorra, izorratu zonai handien abendo jorra, kaka izan ez da mokordoa zarela uste, eurien musikarekin orbitua, ustez Euliak, bai, nonan Euliak, bai, Euliak. Bueno, Euli gutxi, baina jendea badugu hemen, nire garpena egin izan dut,
Euskararen alde eta espero du nire kantak hemen gozatuko dituzuela. Eta hori, bueno, agurbera bat, DJ Tutatxori, bere laguntzagatik. Badakizu rapean enzi bat gaudela, pertsona bat rapeatzen duena, letra botatzen dituena eta musika kontrolatzen duen teknikari bat, DJ bat, hobetorrana. Eta, bueno, bere laguntza zarituko gara. Hurrengo kanta, Mendiak Maita. Ube bikoitza, Mendiak Maita. Batzutan, eraste zaharrez beteriko armairua sentitzen naiz, barnere soreka bat dut, normalean sabai, eta pentsamendu dunak soto ditut, tartean garbai, lai, zalantza zerrukiz, zizburuak errai, nire bizitza, zalantzapen gabiaren korroka, dudaren kontra borroka, lagunanitz, bilizitzaidan ate joka, orduan haien balioaz ni, ezin jabetuz, jabetondua, pasatako trenez, ezin atxeka betuz, beti geruari begira, oraina ezin biziz, etxait ikustezinak hilditut milaka beziz, obsesioan zuek nizen batxetan zu biaraziz, esku aurrean galdutako zenbat gerezi, gauza bakarra eskatuz eman dezakenari, jangoikoa dela bizitza dela odena belakoari, nire bertso zintzo hauen bihotzerreari, lasaigarri eman testridio hau konpreni, nire mendiak maita, ezerk ez dituzten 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 mendiak maita. Eta mendiak maita, nireste dut ontorrak, konprenitzen malkorrak, sasi eta belarri zuen atzeletan, etzanda izan naiz maiz, aragiz eginiko espiritua bertzeiken naiz, nire barne munduan hilko nik bai, kanpoa baidalazta itxusi, aspaldi egilion muzin, baina behartut usaindu bertan dauden zenbait lurrin, edo sosentina dit, zure larruak usi, bizitza baita laburra, borrokaz da xamurra, jasoko ute gurra, ez da jokora pila huaska zagenik, mundu osoan ez kanpokoan behintzat gaidenik, arras bakarti sentitzen naiz hartaldean, lau bider lau bitkordinak, nire droga guztiak, sentipenak horatuz adierazinarik, bai, horregatik ari naiz errapeatzen hemen zuekin, zentralen hemen airekaren alde, egin dezagun berri euskararen alde, gure borralde, nire mendiak maita, ezerk ez dituzten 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 mendiak maita, eta mendiak maita! Bai! Mendiak maita, mendiak maita, ta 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 mendiak maita, mendiak maita, maita bai. Bueno, esker mila, zuen arretagatik, azkeneko kanta batekin joanen naiz bueltan, edo geldituko naiz hemendik, giro pixkat animatzen bada, zuekin parrandan, ez dakit. Edo DJ Tutatxorekin. Bueno, txasu arna sartzen. Hurrengo kanta, aurreko gobernua indarrean zela egin nuen, baina tamalez euskarari dagokionez ematen du, oraindik ere aldarrikapenan ibide bar dugula euskaldunok gure eskubideak euskaraz bizitela izatea eta hori lortzeko. Orduan, oraindik ere kanta hau, indarrean legoke. Nafar parlamentura goaz. Aldarrikatzera, emaiozu. Bai!
kaskarretik Nafar parlamentura noa. Nere zulo kaskarretik Nafar parlamentura noa. Nere zulo kaskarretik Nafar parlamentura noa. Nere zulo kaskarretik noa. Herri hontan badazirik mundu osora datuko dena. Shakespearek duela, bortz menderran zuela. Gaztiot bartzinari oraino lakoik entzun. Nafartasunaz jantzitako alguztidun oiei. Progresismo jakinaz, itxu eta gor. Mutu ez ordeak, obenukete isindurbeak. Lizentziatorok akin usteak. Analfabetu bihurtuiko arkabean. Eskuineko pentsaladun gazteak. Ama ere salduko luketenak. Zarra delako, erosiz berria, kontsumo gezurtia. Izana kontsumitu zanitzek zorion hortan gauzituz. Hau sozialiktuz, Nafarroa ragoa. Bioleloa, taldoak ospatuz Halloween zozoak. Anizkara bertzetan duguno gogoa. Kontra jotzea alberosoa. Goiko goitzetara joko dut armaturik. Megafono eskuan da ritmo dun NPC. Parlamentura bankarta dunekin. Derezulo kaskarretik Nafar parlamentura noa. Derezulo kaskarretik Nafar parlamentura noa. Derezulo kaskarretik Nafar parlamentura noa. Derezulo kaskarretik noa. Pankartain gibelean, hori datokia, egoera dela iklarria. Saldu diguten etorkizun arrotzonek ez du betetzen nere bihotzain gogoa. Nonurare noski zangoa, hau mundu adrebestu da zoroa. Eroak legegile, ontan langile, gubetiko tramparen jakile. Lekuko tentelizat eruko eginez, utzikeriatik atraz, karrikara noa nahikoa. Bai gaude guztion zigortuta, utzikeria salatzeagatik korrika. Polizia bortizki segika, ala beharrez agin kontratika. Ala beharrak pobreak itzika. Merkatuen mende salgai, merkezuekin foruak enkantean. Ibain, amejoramendu guai honek, ez baito onera ez zerekarri. Zuen ziegara eramazue, eta ezarri mila lokarri, lehortzera jarri. Navarraren bandera bizia, gure agotik izan dagorria. Hoize bera, odola gorria dugulako, bihotza gorria dugulako, eta gure nortasuna ere gorria. Tira ba! Bagoaz! Derezulo kaskarretik Nafar parlamentura noa. Derezulo kaskarretik Nafar parlamentura noa. Derezulo kaskarretik Nafar parlamentura noa. Derezulo kaskarretik noa. Nebeak da bortz botatzera! Noa, Nafar parlamentura noa. Derezulo kaskarretik Nafar parlamentura noaz. Derezulo kaskarretik, groztoretik, tira ba, bagoaz, Nebeak da bortz botatzera! Gabon Zentral, esker mila guztiagatik, eta horren arte. Eta maitatu euskara, asko emango dizuelako. Big fun time.
gozatzeko. Euskara irakasteko modu afektiboa. Euskara ikasteko modu efektiboa. AEK, euneko afektiboa. Eman izena. Bi euskara ikasle hoi aurrean edukiko dituzue zuzeneko elkarrizketa egiteko. Beraz, etor daitezela Maiu eta Joserra eta aurrera elkarrizketarekin. Txalo bero bat behiendako ere bai. Haupa Maiu, haupa Joserra! Animo! Gabon Peio. Gabon saioa, elkarrizketatu interesgarriak ditugu gaur ere, ez da? Interesgarriagoak esan beharko genuke, ez da? Hori da, gaur ikasiko dugu haiekin, ikasleak dira, ez dakigu oso argi nor ditugu lagun, gaur. Zaila da esplikatzen izan ere bideo bat egin duten pertsonak direlako. Ikasle izan dira zue guztiek bezalaxe eta derrepente irakasleak dira. Pentsatzen dut urte gutxian gainera Joserra eta Maiu dira haiek eta haien bidea kontatuko digute. Gaur egun biak ala biak irakasleak zarete, ez da? Zuk esate baterako Joserra non ematen duzu klase? Iaz aritu nintzen Garez herrian eta Irrintzi euskaltegian. Eta goiko mailak, beko mailak, erdikoak... Bai, B2 mailan eta B1 mailetan, bai. Maiu, eta zu non zabiltza irakasle lanetan? Iaz aritu nintzen Erronkarin, eta hor bitalde nituen, eta pixkat maila guztietakoak. Heterogeniak dira hor taldeak. Irakasleak zarete orain, baina esan dugu horretik ikasleak izandakoak zaretela. Joan gaitezen atzeraka, nola okurritu zitzaizuen euskara ikastea, zerk bultzatu zintuen? Ez dakit, agian bazelako garaia. Adibidez, hemen Iruñakoa izan da, eta ingurua euskalduna izan da ere, premiarik ez nuen izan garai hartan arte, baina batean zeo zer okurritu zitzaidan eta animatu nintzen euskara ikastera. Eta zuri Maiu nola sartu zitzaizun euskararen arra? Berez, ez dakit oso omen nola gantzun galdera berri. Ez dakit, nik esango nuke pixkat naia edo jakimina eta pixkat timidea bai, ez? Ikusten nituen beti nire ereduko ikaskideak eta haiek bezala euskaraz mintzatu nahi nuen eta animatu nintzen. Zu Izaban bizi zara, bizi zinen, gaur ere Iruñean Izaban non bizi zara? Berez Izabakoa, baina maserikiterekin Iruñera etorri nintzen, ikastera, horrez dagolako batxilergorik, ez dagolako goi mailako ikasketarik. Eta etorri nintzenean, animatu nintzen eta euskaltegian izen eman. Animatu zinen eta lehen klase eguna iritsi zen, zer pentsatu zenuen Maiu lehen klase egun horretan, klasera heldu eta euskera zeneukanean ikasgai gisa? Egia esan da, klasean ez, baizik eta atsedenaldian izan nuen lehenengo txokea edo. Ze klasean, euskaraz eta dena euskaraz, baina atsedenaldira iritsi eta nire itura zen, atera eta gaztelanera pasa. Eta horrez, nire ikaskide guztiek euskaraz mintzatzen ziren eta harritu ninduen. Eta zu Joserra ze hor itzapen daukazu? Nire kasuan argi gogoratzen dut Arantza hor nomai dagoen irakaslea. Lehendabiziko egunean, batzuek aipatu zuten, lagunak egitera, ez dakize, parranda egin nahi dugulako, eta ni argi eta garbi nuen euskara ikasi nahi nuela, eta hori, izan zen, argi eta garbi hasieratik. Erreztasun berezi bat izan duzuzuk, Maiu, hizkuntzez inguratuta bizi izan zarelako etxean txikitatik, ezta? Gurasoak bata frantziarra eta bestea alemaniarra, ez dakit guraso batek alemanieraz eta beste batek frantsesez egiten ote zizun, nola izan da zure haurtzaroa? Berez haurtzaroa, badut ama alemaniakoa, aita frantziakoa eta etxean beti frantsesez. Eta kalean gaztelaniaz. Eta gero eskolara joan nintzenean, hasi nintzen gehiago gaztelaniaz, pixka bat euskaraz, eta ereduan ikasi nuelako.
Eta, hori, bueno, gaur egun hitz egiten dugu gehien bat gaztelaniaz guztiok etxean. Baina, bai, ez dakit erraztasuna izan dudan edo ez, baina, bueno, bitxia bai. Hizkuntzetarako erraztasuna daukazula esan duzuzuk, zuk ere bistan denez izan zenuen, izan ere ikasi zenuen, eta orain irakasle zarete, nola izan zen urrats hori ikasle izatetik irakasle izatera pasatzeko? Naturala, ikas prozesua bukatzerakoa, zergatik autodidaktika ikastaroa egitea. Pentsatu nuen eta bata bestearen atxean etorri ziren eta bai, ben gaude. Glotodidaktika ikastaroa, izen horrekin oso erakargarria ematen du, glotodidaktika. Zer da glotodidaktika bi hitzetan, Maiu? Bakarrik bi hitzetan? Bueno, biz... Zer dauka AEKak bere estiloan, klase materako orduan, zein da sekretua, ez da? Ongi ikasteko AEKako euskaltegietan? Nik, bi hitzetan esango dut. Nire ustez, dinamika eta normalizazioa aipatuko nituzke. Normalizazioa, helburua gehien bat da, klasetik kanpo hitz egitea, zure egunerokoan euskara ez dakit txertatzea edo barneratzea, eta dinamika, klaseak ez dira, ez dakit, gramatika lantzen da landu behar delako, baina beste modu batean lantzen da hizkuntza. Bi hitz horiek azkenean 15 bat edo izan dira, baina oso ongi azalduzu, eta orain bai bi hitzetan, eta ea posibleen galdetu nahiko genitzueke, nolakoa zen zuen bizitza euskara jakin aurretik, eta nolakoa da orain behin euskara jakin da? Hitz batean. Desberdina bai, baina ez... Bueno, zu oso okerrezpanago ordenagailuekin egiten zenuen lan lehen, ez da? Eta orain euskara irakaslea zara. Euskarak ere birusak baditu? Bai, baditu. Kanpokoak eta barrukoak, bai. Gure zailtasunak ikasterakoan eta jasotzen ditugun oztopoak, kanpokoak. Kanpoko birusak indar gehiago ematen dizute? Bai, batxotan bai. Bultzatzen gaituzte hori bena amorez emateko eta aurrera. Bueno, eta esan duzu Maiu, errankoarira joaten zarela ere, tarteka, ez da dena Iruña, ez da dena Iruñerria, bestelako zonalde batzuk ere euskararekin nahiko alde batera utzita daudela, ez da? Eta erronkari izan daiteke horietako bat, orain berreskuratzen da, ari da, deredoaren bitartez eskoletan eta, baino bertako zaharrek zure Aiton Amonek ez dakit nahiko ahaztuta daukate, ez da? Bueno, berez nire Aiton Amonek ez direlako hangoan, baina bai, gero eta gehiago entzuten da euskara, baina gurasoak direnak, esan nahi dut, gazteak edo direnak, eta ereduari esker, hori bai, nabarritzen da pilo bat. Fidela Bernat, bakizun hor zen? Bai. Nor zen? Bueno, ez dut ezagutzen, eta ez nuen ezagutu, baina esaten da, erronkariaz hitz egiten zuen azkena izan dela, edo izan zena. Bai. Oso ongi. Azken aholkuren bat agian, amaitu horretik ikaslei begirako aholkuren bat euskara ikasten adiren hoientzako, zer gomendatzen diezue? Ez eustea eta aurrera egitea eta bai, pazientzia eta lan egitea bai. Nik esango nuke Kike Amonorriz bezala. Hanka sartzea eta lotxa galtzea. Bai, oso ongi esan du berak eta errepikatuko ditut begintzak. Klasean egoteko batarik ez dute eraman behar, ez da? Kike bezala, Nahi duenak bai. Oso ongi, Joserra eta Maiu, ezagutu dugu zuen esperientzia. Saia, zuk nola ikasi zenuen euskaraz? Nik, peio, eskola publikoan ikasi nuen 3 urterekin, gurasoak erdalduna dira biak, familia osoa erdalduna daukat, eta gero eskolan ikasi nuen zorte izan nuen, eta eredura puntatu ninduten. Zuk ordea, familia euskalduna daukazu? Bai, aita Larraundarra, ama Basaburutarra, baserritik etorre ziren Iruñera,
eta 4 urte nituen arte euskara hutsean aritu nintzen. Hortik aurrera bai, euskara, gaztelania... Eta listo. Eta listo. Horretan gelditu ginen. Osongi, eskerrik asko beraz, Maiu eta Joserra gurean izateagatik, edo bueno, Kafe Zentralen izateagatik, eta gurean Euskal Herria Irratean badakizue betire izanen duzuela atea irekita eta mikroa zabalik, nahi duzuen guztia kontatzeko, mila esker etortzagatik. FM 98.3, euskalherriirratia.eus. Beno, orain sariak banatzeaz ere ezkara nekatuko. Bigarren lehiaketaren ordua da orain. Lehen erabili dugun dinamika bera, erabiliko dugu orain ere. Paper bat jasoko duzue galdeketa batekin, eta erantzunak zuen izenarekin batera informazio mahaian dagoen kutxan sartu behar duzue. Saridunak jaiaren bukaeran ezagutuko ditugu. Animo, parte hartu eta zorte on! Beraz, laguntzaileek banatzen dituzten horriak hartu, galderak ongi irakurri, eta erantzuna ongi eman, mesedez. Eta musikarekin jarraituko dugu. Oraingoan laukote bat dugu gurekin. NIxa taldeko Pedro, Carlos eta Itzi. Eta Proiektu Pezetik Unai. Eskerrik asko eta aurrera! Animo! Gabon!
hau berbetari egin nahi izan genion omenaldi bat, eta oraintxe pixka bat barnerantz begiratuta doa abestia egingo dugu. laguntza behar dugu. Abesti hau duela gutxi bideoklipa atera genuen eta ia lortzen dugun mintzodromoaren oinordekotza nabaritzea. Hau da, ia zer moduz Euskara maila. Ia, saiatuko gara, saiatuko zareten irekin abesten. Zer edo nor, oso erresa, bai? Ia, saiatu, bitan, abestian bitan, ia. Jainko
igoko diren urrengoak, Leiotikan taldeko Gorka Armendariz eta Patxi Merzero izanen dira. Txalo bero bota jentzat! Gozatu ezazue! Bueno, haupa ireina, haupa aekako ikasle eta bezeroa. Eskerrik asko aukera hau emateagatik, gu hemen 25 urte punk rocka egiten eta orain hasi gara akustiko mundu hau ezagutzen. Ez da zaila izango euskara ikastea, uste dugu ere. Bueno, zuzu. Inspirazioa bilatu nahian kalera irten egin naiz gau ilun hontan tabernaz tabernan erabat galduta egon arte ene lastana Kolorez iluntasun kolorez maitxatu zaitxuka baina inundikan ez dut aurkitu zure begiradan Zo, bidea jarraitu nik nire hartuko dut orain Ez zaitut ikusi koloarekin balgoizetan Baina hau esan zenidan, bakean utzi baita Eta bai bukaera iritsi arren ikusten dargi bat Distiratsua, ederra eta sakona, ez nauela usten Ez lotan eta denbora pasatu arren errudun sentitzen naiz Eta bai, nahiko nuke zurekin egotia Jakin non borde beldur guztia, salto egin urgardena edan Eta bai, nahiko nuke zude usestazia Baina hori ezinezkoa da, aski bai da zure izbat, zurekin maite mintzeko Zo, nirekin jarraitu nahi bidea menditsua izan Aireaz badia gaitezke berriro ere, berandu ez da Ez, etxazura gatu berriz izango zen aukera Gaiuran ikusten den argia hasiera, berri bat aldaera batian bai Eragerian ez nirea ez da, erabakian bai Zu izango duzu azken hitza, itxinuko nahi Haupa, eskerrik asko, eskerrik asko agertzen zara, espero ez zaitut itzarritan Axola gabea, bakardadea, itzalak etxe barruan Maite zaitut baina ezingo dut jasan, zure atzetik ibiltzea Birri fartxuak jende aurrean, daztanik ez gure artean taxian sartu, itzeko de
ausartuko naizen zugandik egin dut iez. Maite zaitut baina ezingo dut gazan zure atzetik ibiltzea, ametsak saiesten gutxi etxita tentsiorik gabe bizitzen. Gorre ditut zure oroimen ederrenak, baina inork ezin zaitu bitan edaki. Engainatu nahiko nauzaz memoriak, esan ez duzarela nire alboan, espero dudan pertsona bakarra. Eta urruntzerakoan egiten da txikia zure eskuetan, mantentzen ninduen aria, atzera bueltarik ez, bakarrik baina libre, berri sentitu nahi dut. Bat-batean eguzkiak azaldu nahi ditu izpiak, erabegun senti berriaren. Neure buruaren jabe mundu aurrean, gorrotorik gabe ni neu ni naiz, espero dudan pertsona bakarra. Espero dudan pertsona bakarra. Espero dudan pertsona bakarra. Kanta, nola daukagun denbora, uste dut, ilunago ederrago. Bai. Milioika pertsona bizi patetiko hau, sufritzen, gozatzen, oharkabe pasatzen, munduko berriak iritsi arte, egunkariak atzetik aurrera leitzen, takaleak ilunago, ederragoak ziren. Takaleak ilunago, irrifarrea pizten zenuenean, diskoberik taberen misioa lua, festondo zogia erortzea bezala da, mundua zatika erortzen zaizu, ta zuk gustoko dituzu puzteak, iluntasunak zoriontxo egiten ninduen, arparuan zuzentiarazten zidan, iluntasunak zoriontxo sentiarazten zidan. Telebistak erakutsi dizkin niri, daitezken irrifarrezik inenak, auzokiderik ezagutu beharrik ez, asmatzeko ezurrik handiena. Takaleak ilunago, ederragoak ziren. Takaleak ilunago, irrifarrea pizten zenuenean, iluntasunak zoriontxo egiten ninduen, arparuan zuzentiarazten zidan, iluntasunak zoriontxo sentiarazten zidan. Eskerrik asko. Badartik sola saldi baten bilateratzen dena, barruan duena erretzen duen pertsona. Iluntasunak zoriontxo egiten ninduen, arparuan zuzentiarazten zidan, iluntasunak zoriontxo sentiarazten zidan. Eta go,
eskerrik asko, mila esker. Bueno, ba, a ber, saietuko gara ere zerbait berezia egiten. Gaur. Eskuin mutur ustera, argilarruz kantzita, askatasunaz mintza. Gaur, arrazoirik ez bada, milaka aitzakiak, dena oso erreza da. Hiltzen bada, baztertu amodioan, zintzo dut gorotoa. Gaur, bakeaz nuke esan, loretaz balkoietan, umen zoriontasuna. Honetan, eiza txakurrak dira gu eberrak. Gaur, tiranoen gorpuak, odolez estalita, telebistan sarritan. Gaur, nagusi mendekua, izorra daitezera, gaizki egin zutena. Ez zaiezu ez dira pasako. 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 Eskerrik asko, eskerrik asko. Bueno, eta bukatzeko eskertu nahi dugu Helios, Asier eta Aekako jende guztiari. Eta hemen akustikoan joko dugu gure lehenengo kanta, Patxi eta biok egin genuen lehenengo kanta orain dela 25 urte. Inoiz joaz duguna eta behitu, hemen. Saiatuko gara. A ver, itxain, a ver... Vale. Bueno, hau bai. Zarriko naiz, egun batetan, eguzkia ateratzen ez denean, sentituko ditut zeure eskuak, elkartu ditzagun geure bizitzak. Amodiozko kanta, histori politak, nik eskaintzen ari nantzaizunak, etorri zaitez ez izan
pasaritzagun elkar euri eta elur, egunen batetan gertatuko da, egunen batetan gertatuko da. Itzarriko naiz, egun batetan, eguzkia ateratzen denean, sentituko ditut zeure eskuak, elkartu ditzagun geure bizitzak. Amoiezko kanta, histori politak, nik eskaintzen ari natzaizunak, etorri zaitez ez izan beldur, pasaritzagun elkar euri eta elur, egunen batetan gertatuko da, egunen batetan gertatuko da. Mil eskerrik asko. Mil esker Gorka, mil esker Patxi. Gure lana, orain bukatuko da. Gu izildu bezain pronto, bestak jarraituko du, die jotatxorekin, musikarekin. Beraz, ahoa itxi baino lehen, Eskerrik asko, Zentral Kafe Antzokiari. Kike Monarrizi, Manu Gaitzi. Peio Arginarenari eta Saio Alkaizari. NI taldeko Pedrori, Carlosi eta Itziri. Eta Proiektu PZko Unairi ere. Baiuri eta Joserrari. Leiotikan taldeko Patxi Mertzerori eta Gorka Armendarizi. Eta eskerrik asko etorri zaeten guztioi. Esan bezala, orain bukatakoan, saridun guztien izenak pantailan agertuko dira. Eta informazio mailan sariak zain izango dituzue. Agertuko dira. Ea pantaila hori. Agertuko dira. Hortxe dugu. Beno, Nafarroa, uda joan zaigu. Eta udazkena bihar etzi hasiko da. Udazkeneko lehen besta amaituko dugu, baina inguruko kaleetan dagoen jai giroa erraz sumatzen da. Asteburuan San Fermin txikitoko jaiak izanen baitira. Eskerrik asko bide batez, bertako jai batzordeari, gure besta ere zabaltzen lagundu digutelako. Eta orain bai, eskerrak eman euskara ikasten ari zareten guztioi. Mil esker eta ongi pasa. Gozatu euskararekin eta euskaraz bizi. Eta gauza garrantzitsu bat, ez ahaztu Aekan euskara eunekoen afektiboa. Agur eta ongi pasa! Mil esker handi bataren eta txalo gero ziren jari. Berarekin utziko zaituzteko eta aurrekin eta txalo! Azkeneko dantzari egiteko geratu, hau zuen! Euskalduna, izan da euskaraduna, aintzina egin bezala. Herria da gorputza, hizkuntza aldiz bihotza, Salvadoren mezua. Iruñan La Cabaña desguazeak berme osoko eta konfidantzazko ordezko piezen salmenta. Behar dituzun pieza guztiak aurkituko dituzun. Ibilgailu bilketa zerbitzua eskaintzen dugu. Profesional eta langiletara autoen piezak debalde eramaten ditugu.
La Cabaña desguazean istripu izandako ibilgailuen tasazio altuena eskaintzen dugu. Profesional eta partikularrentzat arreta personalizatua. Informa zaite 948-303-303 telefono zenbakian. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko lau izarretako kanpina. Ingurunez zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera, baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, argindarra eta ura zornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel pista, squash, petaka eta ping-pong. Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian bertan. Erratzun baztango bihotzean baztan kanpina. 1960 estafeta kalean Bodegon Sarria. Era guzietako kazuelatxoak, razioak, iberikoak, pintxoak. Berrogeita urte Iruñeko Alde Zaharrean, Bodegon Sarria. Ardiarana gaztandegia, Bertizarana bailarako mikroklimaren eraginpean ondotako gaztak. Kamiku eta Ardiarana. Gazta ona maite dutenentzako zapore usain eta testura ezin hobeagoko produktuak. Konsumitzaileen errastasunerako formato eta tamaina ezberdinetan komerzializatzen dira. Ardiarana gaztandegia Legasan, ahaztutako zaporeak berreskuratuz. Lactu yogurta. Lactu yogurta. Lactu yogurta. Ekoizpen integratuko yogurta, kategoria gorena. Koloratzailerik ez, esne hautsik ez da gehitutako esne gainik ere. Benetako yogurta, elez idazten da. Lactu yogurta. Orain, Lacturale laktosa gabe ere.